niretzien telebizio oso berandu sartu zen. Telebizio niretzera demokraziarekin heldu zen. Nire lagunen etzien Franco Denporan telebizio zegoen, zuri baltzeko telebizioa, las dos cadenas, niretzien esan eta orduen telebizio ikusteko edo tabernera, edo lagunen batek gonbidatzi beren etxera para ver la película de turno. Eta orduen nire diversio izan gabetan irratize. Oso errotez ari nintzen garertan, eta zigabeko 10 Katalunianetan, con la BBC Londres, gero Radio Paris, Estación Pirineica, Radio Praga, eta jotute hori biltzen nintzen gabaz, emisora guztiek entzuten, haber ze berri jakiteko asmoarekin. Gero, ane jo gara jute zan, gure monien bera junbizan, eta gara jute nintzen nien, emoten zaten, el parte resumido. Eta bai, hiru eta, apuret, saltza horren inguruen, eta izurretako salogin ibilezkero, no era ajeno. Las movidas políticas ez ziren ez ajenos a la vida personal. Nire anezi bai zegoen implikaute, Iñaki Irazabal, nire anezi, hau zegoen movidatan implikatute, Felipe Alainarekin eta Gari, Jesus Felipe Arriaga Gari eta horrein beste jenten artean jasuikan inguruen hor bat zegoen zerbait, egin neban ezagutzen orduen konkretokiz, mineko ez dezan, zegoela menun bat edo algo segozia. Eta 35 izan zen nire honako lehenengo sustue. Estado de excepción izendatu zan nien, Bizkaia eta Gipuzkoa estado de excepción, Frankoaren azkeneko estado de excepción non probenien, gozaldeko aprilin zan, 14 de abril, olako petsa bat estado de excepción horri. Hoien nahuela, hoien mobidin zan. Joño, apurete, zer bat da ben. Zabaldu bigizek eta gauza raro bat ikusi nuen. Garrero zarratu bigizek, zabaldu berri eta, hostia, gauza raro esan raro, han zegoen. Eta zan barzio bat entik horni zuen. Eta, mobidin zan hori barzio ez zegoen belauniko, nire horien albuen, nire horien kotxoin azpiren zerbait zegoen ala ez harakatzen. Eta orduen, gure etxe atorzo zen beste etxe batzuta bezala de registro, eta etxe guztia registro ondoren, kasualidade, zegoen lau gauza, ikurrin amatzuk eta zerbait, zegoen tokia ezibin libro gine, zebilako aurkitu. Gure etxe berezi ezan, gela bat zan, tailarra zan gure etxien. Baina, letzen da tailarra. Nizta oin zanda, logela bat egon. Eta bertan zegoen irekin eskopeta fabriko, eskopeta tailarra. Kulatak egitea zen, irekin zan kajeru detzako, eskopeta kulatak egitea zen. Azkenean egurrean zeban. Eta eskopetie egurrotara akoplatu eta bar. Azoinek etxe bat entzantzela erregistratzen eta kompainia ganera armeriza bat ez da imuduen etxe barruen eta apruete urduri eta torzo zen inakin bilen, anezin bilen. Eta erubin anezi eta aike bai. Aike klodio beha erubin, aike klodio gai kasualidadie eskopeta gaukik iran eukibizan konbotzen zegoen edozin eskopetaren dokumentazio ere bertan. Eta ezagun bat, edorri ezagun batek ikarneko eskopeta bat, dokumentazio barik onzan, eta erubien deteriute bizek. Nire neko suerte aukiban, egizan da, kapitan Hidalgon denpora ziren. Eta orduen zantzon Donoko brigadieri, esatek bialtzeko komunik partie, gobernu zibilera, zean nire jiri errekotzen eskopeta bi legalak. Hori zan, tendentzia de armas, baina iaia. Gure etxeko sodata, non hortatik zetorren. Ordena, posible zan galtzi permisue, eskopeta konpontzeko permisue edo multa bat aukuten dakoe. Eta urtek eran brigadeak izan zuen Claudio Larrate,
y no vuelvas a aparecer más mientras esté capitán. A mí se me va a olvidar mandar el parte de usted, porque creo que es una injusticia de que usted, por esto y esto, que es parte de su trabajo, le meta en este fregado. Larrese, eta handik aurrentza, hilero, pasatu behar egiten genduen liburuak kontrola ebarzioen kuartelien. Una era eta brigadei firmetaban, zenbat eskopeta zegoen gure txien. Eta orduen handik aurrentza nire toketazten kuartela jutie, firmetan hori. Eta brigadiek libroan gure ikiri, nire ikiri, dio un buen marrón. Osa izan moduen, eta oso ondo produzan, brigada, ebarzioetako brigadarek. Nian ez die, nian izaldi solto bien, nian ez die depara gizoan, eta gero konfinamiento de residencia antzerako bat auki bien momentu hartan Durangon. Durangotik urten ezkero, parte mon behar egite bien, eta gara hartan eru bien bera, eta pitzer, no se gortan egin bere izena. Juan Pedro Gallastegi, eta gero, beren militantzia politikoa egin genuak, hainbat bider erubin deteniu tenean ezie, eta goizoko jozan. Bat erute benien, automatikamente beste erute bin. Bizek, ia esateko guden de manera koordinada detenitza bezen beti. Hiru eta bostien osesion dute bolsan, zelan da, Kapitan Hidalgo, hor Euskadi Informazion edo, antzerako boletin bat argitatzen zen, argitatze ban, arregei, durokoak, arregei etatean periodiko hori, etatean Madrilin etatean periodikoe, eta bialtze balantza, baina Kapitan Hidalgo osesion dute bolsan, irudienez Durangon eta dezala hori. Beraz, susmudekon arregi zegoela atzien, ze arregi, orduan, erdik klandestinea pasaute zegoela eta Durango zegoela hori. Arregi Durangoko zelako. Eta horregatik izan ziren hainbat ikerketat, registro tabar Durango aldien, gara hartan ere zela, agitazioni propagandako arduradun horrek arrepetako. Eta hori izan, nire lehenengo esperientzie con la Benemérita. Baina, zuk zego zer galdu zenun miaketa horretan, ez da? Lepora, bizi guztitik, zaparrotek ekin iban otxura bat, eta zan, Durango alderi buruz eta Euskal Gaineri buruzko artikuloak presakoak, gehien bat ez antimominak firmeta ban, eta besti munitibarre firmoniko artikuluk eta errekorteko eta gordo ikin ibazen. Eta baita ere, gai hartako etariko detentzin buruz eta horre periodiko korreo edo gazetako, periodiko legalak, gazetatako errekorteo eta gordo ikin ibazen. Kartosko maleta bat okin eban, eta esatzen kartosko ez da hori askotez da moduen la maleta de viaje de cartones. Kartosko maleta bat, papelera de Tolosako papelerak hegemoniko propagandako maleta bat, eta barren okin eban zen dana gorreta, honi haikin taierrien. Basorik zabaldu bine eta guzio binien etari buruzko errekortik eta Santo Madestiri, esto es muy importante, esto hay que ver, con detenimiento. Eta konfiskote, nire lehenengo arxiue beroteka, eta maurzen konfiskote eruban guarda zuio. Horre, kalefazio bat biztuko horrengo papelarek. Orduen neurrendi baten galdune ban la inocentia baita ere, nahiz da lendik aprobe galduta auki, senti hortan joko bat ezala, baizik, eta gauza gogorro zala. Urte hartan sartu ginen, honi bentzen sartu nintzen jai bat zordien izurretan, ezin ospatu jaizek, funtzionamentu direla eta ez dira bertan bera gatu ziren jaizek, eta zer funtzionamentu? Hasi ginen mundu hortan ja implikatzen.